Goizetik gauera gaurko musika izango dugu ardatz nagusia. Eta ardatz horren inguruan nahi zaitugu. Ilusioz beterik, itzapurrez eta musika ugariz plazaratzen dugu Euskadi Gaztea. Hau zure sintonia izango da gaurtik aurrera. Aitormena abestiarekin ekin zion gaur 50 urte gazteak bere emisioei. Eta lortu dute orduko helburua, milaka euskaldunentzat gaztearen musika izan da inzuzen bere bizitzaren sintonia. Joseba Hiriondo izan zen lehen garaiaietako esataria. Zalantzari gabe ilusio ondia sortzen zuen egitasmoa izan zen ordura arte ez baitzen euskarazko irrati formularik egin. Eta Josena Etxeberriak edo Susana Mujiga bezalako aitzindariek hori lortu zuten euskarazko genero oso bat asmatu egin zuten. Candy Skins. Gustoko dezu? Bai, oso gustoko. Nere ustez, gaztea oso garai onean jaio zen, ze jakin izan du irratiak moldatzen egoera berrietara, teknologia berrietara, eta gaztea, gehi teknologia gutxi gora bera ritmo berean joan dira beti. Aldatu eta ondo aldatu dena entzulearekiko harremana da. Harremana eta lotura. Ze orain zuzeneko konexio daukagu entzule guztiekin, eta gazte irratia izateaz aparte orain gauza askoz ere gehiago da.